Baina, amaiera erantzagoiez, amaiera ekitaldia hasiko dugu. Lehenengo eta behin ikusiko duzkoena da, hor esaten den modure, hoek 30 urte betetzen ditu aurten, eta ikusiko duzue diapositiba segida bat, hori gogoratzen dagoena. Horren ondoren, bideo bat, eta hor bertso batzuk entzungo ditugu. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean noiz baigina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gizonak badu ingurulatz bat, menperatzeko premia, burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noizbait erditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legaitzat hartuz, beti aurrea joatera. Ez da dukanak ongi oidaki, eukitzea zein den ona, bere premiak bete nahian, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan, zaila gaitezen ikusten, ametxeroak baztertuz bertan, sasi zikinak behingo zerreta, bideon bat aukeratzen. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak, beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak, gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak. Gu sortu ginen enborberetik,
sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zuaitzardaska gazteak. Bueno, gogoratu, joan direnetik, orantzu gain, Felipe Aizpuru, Arabako osasun biltzarretarako antolatzaileetako aparta izan dena, eta hemendik besarkada estu eta beroak egongo zara, eta miren, bere arrebai, miren Aizpuru besarkada bat danon partez. Bentara noa, bentatik nator, bentan da nere gogoa. Bentako arrozak krabelinetan, hartu dut amodioa. Kaixo eta eguerdion denoi. Badakigu aurten OEko biltzarra virtuala izan dela, gure etxeetatik edo lantokietatik jarraitu behar izan dugula, neu adibidez oraintxe sukaldean dago, baina grabatutako agur bat edo prestatu dugu, eta sareak ez du dena txarra, eta Naikarita biok elkartu eta hementxe prestatu dugu agur bat edo denontzat bertzozko azken agur bat. Ea gustukoa duzuen. Jardun zarete mugimenduaz, taldeko dantzaz bestela, aintzat harturik osasunaren zutabe sendoa dela. Naiz bizi degun egoera den, bitxia bezain goibela,
ta jakinarren mugimenduan, mugatu xamar gaudela, ikusi dugu erakundea, geldirik ez dagoela. Koronavirus ditxosozkoak badauka bere ala, ustekabean dena da urrun, dena dugu virtuala. Baina biltzarrau galtzea ere, ez alitzak eta mala. Virus guztiak ez dira txarrak, pentsatua det aibala. Euskerak duen virusak ere, denok kutsatu gaitzala. Prebentzioa ardatz harturik, auzolanari kolpeka, aurkeztu dira 11 mezu, ikerlanta azterketa. Biltzarrak goxo ondu duzue, ze asmo on, ze arreta, segi luzaro bide horretan, bakarlanean ez neka, auzolanean egindakoa, xamurragoa da eta. Arrantzalek bere lanean, sareak zituzten egun, nervio sistema sare bat dugu, bai bere muin, bere garun. Trapezistake bere lanean, sareaz nahi luke jardun. Bakarrik zertan ibili, hobeda elkarren lagun, osasungintzan euskaltzaleen, sare bat osa dezagun. Osasungintzan euskaltzaleen, sare bat osa dezagun. Eskerrik asko da nahi eta aia hurrengoan aurrez aurre egoteko aukerarik badegun. Muixu bada nahi. Hori da, eskerrik asko eta ondo izan. Oraintxe bai, amaitzeko momentua heldu da. Danok egon gara Carlosen aurraren zain, Carlos Ibarguren OEko lehendakaria, baina laneko urgentzia bat izan dau eta ara joan berri zen dau. Beraz, niri pizkat improbisatzea tokatu jata. Eta eskerrak emoteko besterik ez dut aprobetxako tarte hau. Eskerrak parte hartu duzuen guztioi, islari, ahozko komunikatzaile, posterregile, entzule modura etorri zarien hoi, galderak egin dituzuen hoi, danoi eskerrak biloz-bilotzez. Eta eskerrak berarizeaz jakinke, urte luzeko preparazio guztiek, bakotzak bere arluen, hori guztie aukine eta gero, pare bat astetan, sekulako buelta non behar izan dut gurako, biltzar honi. Bertati bertarako biltzarra izatetik, holan nahi benduan egitea, baina egoerak behartuta, holan egin behar izan dugu, online. Haran eta guztiz be, nik esango nuke posik egoteko modukoa dela, erronka
honi nik uste dut erantzuneko ona eman dut zegula, eta 30. urte hurrena, hori izan dela, aldaketa urte hurrena. Beraz, eskerrik asko guztioi, eta orain, datorren urtekoa, lekukoa Nafarron eskuetan, zuen eskuetan izan dut. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Ia datorren urtean, alkar ikusteko, alkar ikutzeko, bertatik bertarako biltzarra da. Agur.